Hemen urpean ibiltzeak bere alde on eta txarra dauka. Klima nahasi xamarra dugu, itsasoan nekeza. Baina ostera, egun honetan sartzen garenean beste inonez beste gozatzen da. Baliteke hemen beste itsaso batzuetan baino argitasun motelagoa izatea, ura bera ere hotzagosea da. Baditu ostera beste abantailak, esaterako, korronteengatik eta beste 11 gauzengatik, badago hemen bizitza bat beste inon ikusten ez dena. Hemen ura ez da hotzoza, oskerritxoa da. Alde guztietako jendea heldu zaigu urpeko ikastaroak egitera, japonesak ere bai, eta leku honek guztiak harritu ditu. Guztiek uste zuten ikastaro hau edo esperientzia hau leku hobean izango zela. Sarri-sarri ibil zintezke leku berean, eta lata guztiz ere beti da diferentea. Paisaia, kolorea, arkaitzak... Zoragarria da. Asmoa da Meñako zazpira joatea buzeatzera. Guk sugezulo deitzen diegun leku batera. Leku erraza da buzeatzeko, sakontasunik handiena 26 metrokoa da. Naiz parterik altuena, azpiko kotarik gorena, harritxua, 18 metro diren. A ver, ¿quién va a llevar 15? ¿Alguien va a llevar 15 litros? Nos vamos a acercar hasta la isla de Villano. Villano irlara inguratuko gara. 25 minutuko navigazioa dugu. Orografia guztiz irregularrekoa da. Baina sakonerarik handiena 16 metrokoa da, ez gehiago. Nerbionsuben Villano muturretik abiatzen gara. Gero handik Bermioraino. Handago Minamari. Untzizati bata, duela 60 bat urte gorabera hondatu zen. Bermioko oportuan bertan hartu zuen suak. Eta handik kanpora atera zuten milea batzuetara, sugarretan baitzen. Orduan geratu zen hor, ondo aiota. Ontzian ibiliko gara 25 minutu, Elantxobe eta artean geldituko gara. Hortxe dago Natxituko kala, Kantauriko inmersio tipikoa da. Nahi beste biodibertsitate duzu, denetarik. Hasi inkrustazio dun harrietatik, koral zuri, zapo, bisigu, itxaski ugari, batez ere otarraina, marrazuri asko. Angira eta lupinik, eta aldian opak, zer nahirik. Bokartatxoak, txetxarrotxoak, dontzeliak, ballesta arrainak ere, hauek urpekarien laguntzaile apartak. Villanoko uhartea lotan dagoen herensuge baten antzekoa da. Ara heltzea beti da, ez dut esango lehen aldiz heltzea modukoa, baina netxean bezala nago.